argiak ez du aurrerantzean zuzendaririk izango. Azken ikurtetan egin egun bilakaeraren ondorio logiko bat da, saiatzen ari gea etengabe antolaketa horizontaltzen, lehenbiziko erabakia izan zen soldata bateratzea, eta geroztik ari gea pixkanaka ba, ardurak taldearen artean banatzen. Eta bueno, beritsi zen momentu bat, gure buruari galdetu geniona. Badaka logikarik, zuzendari figura bat mantentzeak, ba, geroz eta antolaketa horizontalagoa baldin badukagu, eta erabaki dugu, nahiago degula, bai ordezkaritza eta bai beste funtzio bat, denon artean kolektiboan eraman. Horregatik, bueno, letra txikia irakurtzen erabila ezatena kontrolatuko zineten, ba, bera, mende horreneko lehenengo zenbaki berezi hori joan dela zuzendariri gabe. Eta, bueno, guretzako bada politia eta esanguratsua, ba, mendea bete duen edabideak, antolaketan ere, bere bidea daramala, eta, bueno, ba, zuzendariri gabeko edabide nazional bat daukagula.